Fraidea zegoen tokiraino inguratu, eta ukolondotik eldu nion arekin bi egiteko neurosmoa agoetuz. Grazi bel, fraidearen agindua betez, griseiluko oliozikina antosin batera irasten zizelarik, fraideari esan nion. Dom, txite derra litzateke esan duzun guztia, eta itxuarena zein gorrarena egitea legokidake. Ez ornerik ikusi, ez intxiririk entzun baina oso altxuak dira putre mazea itxaileak gure resuma honetan. Pausa txikia egin nuen, nire etxe itxen efektua freidearen aurpegian ikuste Haren begiat, aterantz jiratu ziren. Eta ni, bihurtu naute zahazki. Fraide doktrinoak dezeroso, erreberentzia egin zidan. Gero, besoak fraide jantkiaren alde banatako mauketan sartu eta gurutsatu egin zituen, besoen loturaz lagundurik gorputzaren orekari. Atriletik, Grazibeli oi bezala, azizitzaidan izketan, ahots mardulez, baina bere ala apaldu zitzaion tonua. Zer esan gutxi dago, jauna. Esamezen biktimak azola eta beldur gutxi gorde behar die bere bizkar sortu ondoren, aizeak jota bezala pusten diren marmarioei. Esan bezak, badaki berorrek ere hainbeste, orbelaren antzeko dira. Jaramon egiten diena galurik dago, estali eta ito du horbelak. Pausa egin eta arnaza hartu zuen, zer esan hausnartzen ari bailitzan egin bezalakoak antxinako erregearena. Erregek jakin zuenean gorteko saldunak gaizki ezaka zerbitzala beri kontra, esan zien saldunei. Soazte urgunago, zuen honek adi ez dieza zuen.